Euskaraz bizi, euskaraz ikasi, jolastu eta lan egin nahi dugu. Hori da gure nahia, baita gure eskubidea ere, eta lortuko dugu. Hemen elkartu gara Iruñeko auzo guztietan euskarazko murgiltzea duten aurreskolak eskatzeko. Uste dugulako dela gure txikien eskubidea, ez? Euskaraz ez ikasi ahal izatea, baita langileen eskubidea da, pues haien lana euskaraz egin ahal izatea. Eta pues 17 aurreskola ditugu Iruñean, Nafar gobernukoak eta udalekoak, eta hoietatik bat soilik daukagu euskarazko murgiltzereduan, ez? Beste guztiak ba gaztelerazko murgiltzereduan eta lebitasun euskara eta gaztelerako ereduak dituztenak. Maia entzun, Iruña euskaldun. Maia entzun, Iruña euskaldun. Bizi eta lan euskaraz. Beti animatzen dugu jendea aurre matrikulazio eta matrikulazio garaian euskara hautatzera. Oso polita delako hemen gure hizkuntza euskara eta oso garai polita delako ere hizkuntza horretan murgiltzeko eta kultura horretan murgiltzeko. Hor daukagu pues, mobilizazioetan parte hartzea, eskatzea, aukera dagoen lekuetara gure txikienak matrikulatzea. Eta bueno, borrokan jarraituko dugu. Auzo guztietan gertutasun printzipio hain garrantzitsua den gertutasun printzipio hori mantentzeko eta euskaraz auzo guztietan aurreskolaz izateko.